Kaixo, Maite Iturre nauzue, Udalbiltzako nazioarteko harremanetako arduraduna. Udalbiltza dakizuenez, Euskal Herriko udal eta udal hautetsien biltzarra da. Eta Udalbiltzaren izenean, Villa Mariako Eusko Etxeari eta FEBA elkarteari gure zorionak emandegi genizkioke behin ere aurten Euskal Aste Nazionala Argentinan antolatzeagatik. Zerlantzarik gabe, badaramatzatzue hainbat eta hainbat urte Argentinan Euskal Herria ezagutarazten eta Euskal kultura promozionatzen, Euskal kultura sustatzen. Lan hori da bereziki garrantzitsua, aberasgarria, eta hala da ere, munduan zehar barreiatuta dauden bertze euskal etxeetako eta bertze entitateetako lana ere bai. Zeren eta azken batean Euskal Herria guztiok osatzen dugu. Bai bertako euskaldunok eta bai bertze toki batzuetako euskaldunok. Hori dela eta Udalbiltzatik nahiko genuke lanean ibili, elkar lanean ibili zuekin, bai Villa Mariako Eusko Etxearekin eta bai FEBarekin, etorkizunean guztion artean Euskal Herria eraikitzen jarraitzako. Bertzerik gabe, berriz ere zoriontzen zaituztegu eta hurrengo batera arte.